Ukituta dagoela eta ni ere bai. Eta zuek entzuten, bereziki, burura etorri zat, alde batetik, evidentea dena ez beka horren aldiz martxan jartzen dugu, eta nola antzeslan bat altxatzen duzuen, eta gero gainera horrelako emaitza, liburu, artxibo, dokumentu ikusentzunezko eder batekin azaltzen garen, nolabait bidearen bukaera. Ideia da, zuen lan egiteko moduan, prozesuak bideak duela emaitzak adina garrantzi, eta gu, pixka bat distantziatik, baina begira egon gara, eta neurri batean, bide horretan ere, egon gara, ikusi dugu edo ikasi dugu zerbait, ez? Eta guretzako ere abesagarri izan dela. Eta hirugarrena etorri zaidan burura da, transmisioa hau izango dela. Ez? Esan nahi dute, Juan Mari Torraldainen balego zer pentsatuko lukeen, ez? Esan nahi dut, belaunaldi salto handi badago, ez? Torraldaitik, gurera, zuetera, ez? Hor badago denbora, bizikera, mundu ikuskera, garapen aldaketa bat, baina aldi berean nolabait hor soka bat edo bide bat errikatzen dela, nolabait hartzen dela aurreko belaunaldi batek egindako zerbait, eta gaur egunera, norberaren mundutik, ikuspuntutik, lekutik, emate zaiola segida. Alde edo kontra, hori da gutxienekoa ez, baina hortik segi daitekela eta hainbestetan aipatzen dugun adanismoa ez, denok praktikatu duguna, belaunaldi bakoitza hutsetik hasten da mundu deskubritzen ez, eta hemen uste dut, hori gazteagotan egiten da, eta pixka bat heldu gara denok eta asmatu dugula, bide hori modu emankor batean egiten da, ezako hori unkigarria da. Pixka bate lauitz teialdi berrira begira. Esan bezala, Agurtzanek aipatu du, Juan Mari Torraldaik 1976an hasi zuen ikerketa, liburugintzarena, euskal liburugintzaren ikerketa, 1976an beraz 2 urte 50 urte beteko dira, ikerketa hori hasi zuela, 17 arte egin zuen eta gerora jakinen segitzen dugu egiten, ezta? Baina hori aitzaki hartuta, nolabait gaia horren arabera planteatu dugu. Utzi da zuen pixka bat, Juan Marik zertzun buruan ikerketa horiek egitearen, da ze zentzu ematen zion, ezta? Hain zuzen liburugintzarena Torraldairen ikerketa lerro nagusienetako bada, bai? Eta esan bezala, 1976an hasi zen, berak esate zuen bezala orduan euskara sortze zen liburuak nolabait lehenik eta fitxatzen, eta 100 fitxarekin edo hasi zen, eta azkena 2017an egin zuen, eta ordurako 2000 fitxarekin lan egiten zuen. Hor, garapen bat ikusten da, ezta. Berak beraz 50 urtetan segidan urtero egin zuen ikerketa hau, eta geroztik jakineko taldeak segitu du egiten. Eta hau zergatik egiten du, edo nola egiten du Juan Marik. Juan Marik Tolosan, Akitanian, eta Parisen soziologia ikasketak egiten ari zela. Bertako soziologo eta literatur kritikari frantses oso ezagun bat, bere momentuan Robert Scarpitzek nolabait egituratutako metodologia bat hartu zuen bere ikerketa hau egiteko, ezta? Eta ikerketa lerro honen filosofia edo ideia nagusia da liburuak, liburugintza eta literatura gizartearen ispilu dira, eta beraz, liburua aztertuz, gizartea aztertzen ari gara. Alegia, liburugintza sistema baten ezaugarriak eta liburugintza sistemaren osasunak berak esaten digu kultur sistema horren osasunaren berri. Eta baita ere, beraz, gizarte horren horrakotasunaren edo kulturarekiko osasunaren berri ere bai ez. Hori da pixka bat liburugintzaren ikerketa soziologikoa deitzen da. Eta esate batera, hori zehatzago esateko, ez? Juan Marik urtetan, 51 urtetan egitako ikerketa horietan badira elementu batzuk kasik urtez urte edo azken hamarkadetan behintzat errepikatzen direnak, ez? Adibidez, berak ondorioztatzen zuenetako bazan. Gure liburugintza berredizio gutxiko liburuagintza dela. Liburuak berreditatu, behin, bitan, asko jota, baina ez, kultura hegemonikoek bezala, berbada, berredizioak 40, 50, 100 edo auskalo ez, agia, hamarkadetan eta batzutan
urtean eta orain segitzen diaz. Gurea oso laburra da, ez da. Eta horrek zer esan nahiko luke, Torraldaren interpretazioan arabera, gure liburuek kulturaren ekosisteman bizi eta irauteko indar gutxi dutela. Irakurle berriak irabazteko arazoak eta transmisio kateak ez duela behar bezala funtzionatzen. Liburu oso on bat idatzi daiteke, baina ez daite, 5 urtera ez da existitzen, ez da. Beste adibide bat bera jartzen zuena, eta hau berak berariaz landu zuen, bertako eta kanpoko argitaletxeen kopurua. Hasieran bertakoak gehiengo ziren, eta iritsi ginen gaur egunera, adibidez bereziki testu liburuei dagokionez, kanpoko argitaletxeak dira nagusi. Eta horrek, bere ondorioak ditu eskoletako kurrikulumetako ezaugarrietan, hizkuntzaren, historiaren, geografiaren, nazioari dagokionez, zer esaten den liburu horietan. Adibidez, eta hirugarrena esango nuke, gure liburugintza guztiaren 75% haur eta gazte literatura eta testu liburuak dira. Nolabait, haur eta gazte aisia eta hezkuntza sistemaren barruan dagoen. Hau ere anomalia bada, beste kultura hegemonikoekin konparatuta. Eta nolabait esan nahiko luke haur eta gazteetan jasotako liburugintza horrek edo eduki guzti horrek gero ez duela jarraipenik. Helduaroan edo nolabait konsuma beste leku batera joaten dela. Honekin esan nahi dut, ikertzeko modu honen ezaugarria hau dela, esaten digula, zerbait gutaz, gure diturez, gure gizarteaz. Torraldak ikerketa luzea 51 urtetan egin zuen, eta hor mugarri izan zen ikerketa horietan, denok ezagutuko duzu Euskal Idazleak gaur, 77an argitaratu zuen liburu monumentala, eta 20 urtera Euskal Kultura gaur, pixka bat, ikerketa honen emaitza zirela. Eta liburu egintzaren ikerketa bete-betean lotzen da Torraldairen beste adar batzuekin edo, nolabait sistema bereko beste adar batzuekin. Bata hizkuntzaren historia soziala, euskararen historia soziala, eta hor bereziki zentsuraren azterketarekin, hori ere bere ikerketa eremu garrantzitsua izan zen, eta bereziki euskararen zapalkuntzaren historiarekin. Eta honedenak zentzu hartzen zuen, eta lehen Mariak aipatu du artxiboa utopia gisa, eta hau ere bere ametxe du utopia bat izan zena, eta lortu etzena edo gauzatu etzena, eta zen liburutegi nazional baten proposamenaren barra. Ikerketa guzti horiek, eta nolabait bilduko lukeena, eta oraindik lortu ez duguna, eta herri oso serioaz garela adierazten duen beste ezaugarriak izango izan. Beraz, aurtengo gaia Euskal Kultura azterketak gaur da, eta bere baitan bi adar. Bat, liburugintzaren azterketa bera berrikustea, hau da, zertan da liburugintza azterketa gaur egun, ze berrikuspen metodologiko eskatzen ditu, Juan Marik Eskarpin segika planteatu zuen horrek beste modu bat egin beharko litzateke, zer gehitu beharko litzateke, ze ekarpen egin dezakete humanitate digitalek halako ikerketetan eta datuen trataeran, hori ere gehitu beharrekoa izan liteke, produkzioa zarago, nolako da euskarazko liburuaren zirkuitua eta kontsumoa, eta galdera gehiago egon litezke, baina hor pixka bat pista gisa. Eta, bigarren adarra, aurrekoaren paraleloan edo, baina liburugintzara mugatu beharrean pixka bat zabaldu egin dugu. Hau da, azterketa bera beste kulturgintzaren eredutara ere zabaltzea. Liburugintzaz gain, bestelako adierazpenak edo diziplinak badirelako, eta horietan ere, Juan Mari liburuekin egin, dako lanaren azterketaren espiritu bera eman dezaketen ikerketak abiatzea da, nolabait bekaren bi azpiadar hau.
nire hasiko naiz